arratsaldeon, gaur da gure eguna. Bakarren batek pentsatuko du, ez Aristi, ostegun gizena atzo izan zen, eta gaur ostiralme ez zaude ospatzeko moduan, baina gaur badugu ospakizunik, gaur 100. saioa dugulako. Borobila, zenbakia, eta hain zuzen ere ospakizuna prestatu dugu, festa, jaia. Eta horretarako, eta inauterietan gaudela probestuta, mozorrotu egingo gara. Bai, aukeran izan zitekeen arropa kendu eta pole dance batean aritu, baina drag queen gixan ere aritu gaitezke, zergatik ez. Kantu honetan, alaxe diote, lamazpea eres tu, bosta xola ez da. Zezken finean inauteritan mozorrotu gaitezke, edo kendu ere bai. Ze batzuetan, gorputza bera, nahikoa tresna da orain ikusiko dugunez, soiltasun horretan, beste armarik gabe, arma tiro pum aritzeko meritua badut ezta, Aitorrek eta bere gixakoek, gorputzarekin berarekin, zenbat esan dezaketen gaur ere ikasiko dugulako. Eta mozorroak kenduta, lotxak ere kenduko ditugu, San Valentinen astea bukatzera doa ezta, eta San Valentinen zeinetaz maite mindu zareten, arekin ospatuko zenuten segurazki, baldin eta maite minduta baldin bazaudete. Baina bada, makina batekin maite mindu daitekenik. Eta hori zineak ere jorratu izan du. Eta gaur, maitasun berezita xeleberre horri ere emango diogu begiratu bat. Beraz, ikusten duzuek gaur ere eskaintza borobila dugula eta talentua eta artea soberan. Aurrena, Aitor Binagretena, berak aipatuko dizkigu, bere ikuskizunetan eta nola moldatzen den eta datorren astean izango den hitzordu baterako gonbita ere egingo dugu. Beste gonbita bat, kabaret trua. Bai, kabaretak badakizue humoretik behar du, pikantetik behar du, hoiek danak ere gaurko osagaiak izango ditugu, Ondarrutik zuzenean. Eta azkenik, Mikel Zumetak, batetik aste honetako estreinaldiei errepasoa eman, eta bestetik esandakoa makinetaz maite mintzen direnen pelikulak aztertuko ditu. Gogoratu non topatuko gaituzuen Txiolandian, itzokei, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta inauterie ez ari garela, atariko hau borobiltzeko, abesti bat aukeratzen dugu normalean, Ondarru eta inauteriak, Ondarrurekin lotura duen talde bat mitikoa, Itoiz eta Safari kantuan, ala diote beraiek, hau dena inauteria dela, zergatik ez, hau dena ere inauteria gaur. Begiragunen eizean zidiotan abel raintasunaren atzak hautzen euria zole bizitzan garapizan batian abotza komunetan Inauteri garaia, mozorrotzeko garaia, baina matzuk mozorrotu festerako mozorrotzen dira eta beste batzuk berriz mozorrotzea bera lanbide dute. Alegia, aktoreek badakitelako askotan besteen azalean jartzeko mozorroak behar dituztela, edo beste batzuetan mozorrorik gabe ere badakite besteen azalean sartzen. Eta hortaz ere apur bat badaki gure gaurko lehen gonbidatuak, Aitor Binagret, arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Ze, hementxe Aitor bakarra daukagu, baina Aitor horren barruan makina bat Aitor baditugu, eta gaur denen errepasoa egingo dugu ongi iruditzen bazaizu. Bai, badira pertsonaia desberdinak hor barruan. Guztiak ere, hemendik sortutakoak. Bai. Sormen handikoa zarazu, jolastea gustatzen zaizu, ezagutzen dutenek ere hori azpimarratzen dute ezta, zure humorea, ganberro xamarra ere bazarela, eta ez dakit, ganberro izateko aitzakia ematen duen, ez, aktore izateak berak. Bai, txikitatik izan naiz beti irudimen handikoa,
beti istorioak sortzen, asmatzen, eta bueno, behin erabaki nuen hori ofizio bilakatzea, eta horretan gabiltza. Nolabait barneko mundu guzti hori gorputzarekin, ahotsarekin islatzea. Batez ere gainera hori, lehen aipatu dudan bezala, zure kasuan, gehien bat gorputzarekin eta ahotsarekin. Ze gehien bat antzerki fisikoan aritzen zara, kloun ikutuko lan horretan, ez? Eta hor, tresna eta gutxi, tresna norberaren gorputza. Hori da, bai, gorputza da azkenean erraminta hori. Egia da, gustatzen zaidala beste registro batzuk ukitzea, eta daude beste antzeslan batzuetan testu gehiago dagoela, beste batzuetan berri soinutxoak edo zaratak egiten ditut ahoarekin, gorputza gauza desberdinetan transformatzen da, eta kontatzea gu daukagun horrekin, Hoien errepasoa egingo dugu, iruditzen bazaizu, baina aurrena gaurkorako aitzakia raska nazkak eman digu, izan ere Bilbon egun hauetan ospatzen ari da, hilabete hauetan, lautan 3 jaialdia, eta horren barruan, heldu den ostegunean, zure lana hau ikusteko aukera izango da, raska nazka, zu ikusiko zaitugu hortxe, eta lehen esan dut umoretik asko dutela zure lanek, baina mezutik ere bai, eta kasu honetan hain zuzen ere jokuaren arriskuaz, ludopatiaren arriskuaz eta gogoeta bat plazaratuko duzu. Hori da, bai, oraingoan erregistrolaketa bat egin dugu, niretzako aktorak ere erronka polita izan da, pixka bat aldentzea umore edo komedia horretatik, beste plano batzuk irekitzeko, ez? Badago umorea, oso ironikoa, umore beltza batzuetan, azkenean ludopatiaren inguruan aritzen gara, eta nahiago genuen tragikomedia horretara pasatzea. Azken finean dena da tragikomedia, ez? Baina kasu honetan, ludopatia izan da, beste bide batzuk topatu ditugu. Jason Gerrak zuzendutako lana da, ezta? Eta jakindazuk onomatopia zale eta horrela bazarela, kasuntan tragaperra zen onomatopeiarekin eta horribliko zara, ez? Bai, badago. Badago hortik ere, din diruaren hotxa, ez? Kantuak ere alaxe ez dira. Egia da, kasu honetan, testu asko dagoela, besteetan baino askoz gehiago, uste dut, kasu honetan landu duguela gehiago testua, eta gorputzaz mugitzea inbeste, ez? Egotea nolabait, estatikoagoa, baina hala ere asko esatea ere, zelan proiektatzen dugun testua, ze hitzak diren ateratzen ditugunak, ez? Eta horiek zelako pisua daukaten. Aspaldiko esaera da, jokua ez dela errenta, ez? Eta zuek diozuena da, jokua, naiz eta oso inozoa izan, ze okan, ez? Partxisean eta okan askotan ibili izan gara, ez genuen pentsatiko arriskutsua izan zitekenik, baina zuek diozue bere arriskuak ere izan baditula. Bai, eta ez bakarrik jolasten duen horretan, baizik eta pertsona hori inguratzen duen bai familiak edo lagunek, ez? Orduan hor ere kontatzen dugu, nolabait ze inguruak zelan bizitzen duen, ludopatia sufritzen duen pertsona batek. Monstrenko kolektiboaren lana da hau, zezu bazara fresko xamarra, gaur batekin, bihar bestearekin, gero batzutan bakarka ere bai, ez da? Ze Koilara teatroarekin, hortxe sortzaile bat ere bazarazu, ze talde horren historiare xelebrea, ze esan duguzu Gasteiztarra zara, baina Bartzelonan ikasitakoa, eta bertan juntatu zarete txistean bezala, katalan batekin eta argentinar batekin. Hori da. Eta txistean bezala zuen artean hasi, graziak esaten, eta elkarri grazia egin, eta talde bat sortu. Bai, oso polita zelan sortu zen, eta gainera elkartzen garenean goirurok da, medizinal puro, ez? Gaude hor barreak eta horreak botatzen, eta eszenatokia konpartitzen duzunean, hori eskertzen da pilo bat. Eta izan zen hori, etorri zen Inda, Kataluniako laguna, etxera jolastera, eta infusio bat edan genuen, ez dakitze, eta hasiko gara, ez, probatzen. Eta orduan infusioko koiaratxoarekin, hasi jolasten, eta grabatuko dugu material ateratzen den, azkenean 2 ordu grabatu genituen. Baina espejismo hutsa hori etzan errealidadea, zeitzen ere alaxe jarri dut, espejismoa. Espejismo metamorfosis duna kutsaria, ditzen da. Eta, oso ondo funtzionatzen du, publikoak ere disfrutatzen du, eta polita da bukatzen duzunean, eta publikoa hurbiltzen da eskertzera barre egiteagatik, ez? Eta orduan,
eskertzen da pilo bat hori, holtzan zaudenean eta barreak entzuten dituzunean. Hore, pentsa Uri Gellerrek ze partidu atera zion kutsarilla bati, ari esker egintzen ezagun mundu erdian, Hori da. bazuek ere bate daki kutsarilla horrek Bai. emango zaituzten, ez? Bai. Naiz eta zuen kasuan behar bada helburua ez den hori ere, ez? Arrakasta baino gehiago, edo arrakasta mundu mailako ospea baino, arrakasta ere bada aurrean dagoenaren feedback hori. Hori da, bai, hori da, zer da arrakasta bakoitzarentzako. Askotan esaten duzu, bueno, aktorea naiz, nik ere askotan sortzailea naizela esaten dut, eta orduan, ez zaitut ikusi pelikuletan, edo noiz aterako zara pelikula batean, ez? Pelikularik egin ez baduzu ez zara aktore, ez? Hori da, orduan, zer da arrakasta zuretzako da, niretzako da, hori, nik gustoko dudan hori egitea, plazerrarekin, eta jolasten jarraitzea, ez? Eta orduan, publikoak hori jasotzen duenean, oso polita da. Eta ikusten dugu beste behin soiltasun horretan, ezta? Azken finean, antzerkiak, benetako antzerkiak ere ez duelako gainerako kondimenturik edo beharrez, holtza gainean bi aktore, aurrez aurre, eta zuen arteko ika-mika hori da, ez? Azken finean. Bai, nire lan gehienetan hori ikusten da, ez? Minimoa dela. Ikusten dugu aktore bat eszenen, espejismoren kasuan bi aktore, eta haiek daukaten kimika hori islatu, ez? Eta hori da, ez dago, truko, ez dut esaten, eszenografia dagoenean, eskertzen da, egia da ere egiten dela nolabait, azkenean hori dirutza delako ere eszenografia batean inbertitzea, mugitzea, orduan praktikotasun horretatik ere abiatu ginen momentu batean, eta, bideo hori jarraitu dugu. Esan dugu, Bartzelonan ikasi zenuela, ofizioa, besteak beste, baina atzera egingo dugu, Gasteiztik zatozu, gainera egunotan ere badabil eztabaida, ez? Gasteiz eta Arabako euskaldunak ere, bigarren mailako euskalduntza sentiarazten ote ditugun askotan, ez? Xelebrea ere iruditzen zaigulako askotan, Gasteiztarra zara eta euskeraz egiten duzu, zuk ere Bartzelonatik itzulitakoan hain zuzen ere hori erabakitzen duzu, ez? Euskeraz ere hasi behar duzula lanean, eta lanak eta ere sortzen dituzu, baina Gasteizen zure haurtzaroa bertan emango zenuen, eta zuk esanez imaginazio handikoa zarela, komuneko ispiluaren aurrean hasi zinean, ez? Ikasten, entzaiatzen, edo zen zepilloa edo dana dalakoa, eta harrekin izketan, ez? Bai, egia esan, nik komunean, ez dakit orduak, baina denbora esente eman dut, bai. Dutxatik atera askotan, eta hor, biluzik izpiluaren aurrean, hasi txorakeriak egiten, eta momentu batean ere antzeslanen bat edo komunean sortu egin da. Eta jolasten duzu ahotsarekin. Zelen esan dugu jokuaz, ari dela orain raskanazka, baina zuri jolastea gustatzen zaizu eta gainean, eta jolastea gustatzen zaizu tresna honekin, ahotsarekin. Radio Vitorian ere Playa Papaiarekin entzun izan zaitugu, eta bestela ere orain ikusiko dugu nonbateko ahotsak eta desberdinak atera daitezken horretatik, begira. Ongi etorriak, giza saltza jatetxera. Nabakitu duzu, barreko nervioa. Zenbat jodotu ditugan. Horre beste behin, Aitor, soiltasun hori, eta zu, holtza gainean, giza saltza, jatetxe berezi batean, halako menua eskintzen duzu, eta zu zer horri zaudenez, ahotsekin ere, pixkat pertsonai, eta egoera desberdinak. Hori da, hemengo pertsonaiak kontatzen du, pertsonaiak egia zan, eta Aitorri gertatzen zaiona, ez? Hainbeste pertsonai izan da, eta llegatzen da momentu batean, nor naiz ni, ez? Hainbeste ahots eta hainbeste... Kakao handi samarra duzu buruan, ez? Orduan, jatetxe oniriko bat, asmatzea edo erabakitzen du pertsonaianek, eta orduan hor kokatzen ditu bere, sukaldean, barraren atzeko aldean, komunean, pertsonaia hauek, eta orduan, nik aurkezten ditut. Eta daude Epi eta Blas, Juana de Arco, daude hor... Auskalo zera Eta guztiak hegazkin batean sartuko bazenitu, behar bada hegazkinekotak izango zenitu, ze horrekin, lan horrekin irabazi zenuen hain zuzen ere beka bat, gazte sortzaileei ematen zaiena, Arabako diputazioak eta ematen duena 2020 urtean. Gazte izatea ez dakit utzi diozun, ze gazte txartela bakizu kontentu gara gazte, baina sortzaile beti. Eman zidaten berri hori urren urtean, baina ja bukatu egin da. Nahiko azala, esan dute honekin nahiko. Egia da eskertzen dela pilo bat horlako beka bat jasotzea, azkenean guk ere sortzen dugunean, ensaiatzen dugunean,
normalen ez daude kobratzen, ez? Eta sartzen dituzu orduak bai idazten eta kasu hauetan ere, gu garela ekoizle, zuzendari, aktore, gidoilari, ez? Eta orduan, behintzat eukitzea, ez? Ensaiatzen egotea eta esatea, bueno, badaukat hor, kobratzen ari naiz, ez? Eta eskertzen da, eta kasu horretan hegaztiak sortu genuen, Itziarrekalderen laguntzarekin, eta oso lan Eta sortu zenuen Kokito. Aurrentzat ari garela, pertsonai bat bada, eta Kokitori gainera 11 abentura pasatzen zaizkio, bere amonaren ingurukoak ere taularatu dituzu, Indiara ere bidali duzu, zein da Kokito? Kokito da Aitor Txiki. Aitor Txiki, Kokito izan da opari bat niretzako. Hori da Teo bezala, ez? Teo hainbeste lekutan, Kokitoren abentura pilo bat sortu ditut, eta placer izugarriarekin jolasten dut Kokito bilakatzen naizenean. Azkenean da, hartzen dut asko umeengatik, nire hilobak izan dira maisuak horretarako, Kokito badauzka gauza asko haiengan, eta baina da plazerra Kokito dagoenean, da jolasa, eta egia esan nik lortzen dudala, Aitor albo batean uztea, eta aurrera, ez? Eta atera baino lehen, beti esaten dut, agian urduri nago edo, eta Kokito hor zaude, eta bai, hemen dago, eta izan da, zuretzako, ez? Ahotsaren hor aldatu zaizun, Bai. Publiko zailagoa da, aurrena edo... Txintxoagoa. Bai, ez zaila gustatzen, esango dute, edo baina biak gustatzen zaizkit asko. Bai helduak, bai txikiak, baina nik uste txikiekin beste magia mota bat sortzen dela, ez? Ikusten dituzunean hor sartu direla, ez? Zure munduan oso polita da. Batzuk sortutakoak eta besteak klasikoak horiek ere aldatu egiten dituzu, ze Pinotxori egurra eman nahi diozue, ez? Gebarak eta zuk, mano itun kontadari editzen zarete, eman egurre Pinotxo. Hori da, beste, Ane Gebaran Gasteiztarrarekin gogoak nituen lan egiteko, eta, sortu zen aukera hau, eman egurre Pinotxo egitea, eta, egiten dugu Pinotxoren historioa, baina gure perspektibatik, ez? Lehen esan dugu zure lanak jolasetik asko duela, eta patinete batekin jolasten hasi, eta inor gutxi pentsatuko duena da, patinete hori bihurtu daitekela era berean, arma bat, fusil bat gero, zehor badalan bat, ez, atarikoan ere ikusi duguna, arma tiro, pum, gaia ere alakoa delako, ez, armen gainean ari gara, zuk patinetea eskutan izanagatik ere, eta horre ikusten da hori, kasu honetan soiltasuna, ze arropa eta dena ere jakendu, eta patinetea. Eta horrekin, horixe, disparatzen. Armatiropun eskolako lan bat izan zen, gero ja kanpora atera nuela, egon zen Bilbon ospatzen den ACT Festivalean, eta irabazi zuen Seulera juteko saria. Eta oso lan potentea da, 15 minutukoa, eta publiko hasten da jolas horretan sartzen, baina gero sorpresa dago, ez? Azkenean, buelta bat ematen diogu, eta ikaragarria da zelan gero publikoak aitortzen dizu zelan ikusi dituen hegazkinak, ez, haien gainetik pasatzen, orduan horrelako komentarioa jasotzen dituzunean, esaten duzu ondo, ez? Ondo egin dugu ze hori ikusi bat dute... Zerbait lortu duzu, ez da ikusten ari gainera 150 gramos jaialdian, ez? Esateko Gasteizen antolatzen den formato txikiko antzezki hauentzako antolatzen den jaialdi berezi horretan ere antzeztu zenuela, eta hor bai dela zuzena harremana publikoarekin, aurrez aurre. Gustatzen zait hori, gertutasunko antzerkia, ez? Gero areto handietan bazaude, ere disfrutatzen duzu, ez? Baina pertsona batek ikusten zaituenean izerditan, zure arnasketa, ez? Eta gertu daukazunean, eta zuk berriz hori publikoa hor ikusten duzunean, zerbait konexio berezi bat sortzen da, ez? Publikoarekiko, eta nire gustatzen zait hori hor eukitzea jendea. Ikusten ari gara orain arteko erakusleioan, denetako lanak dituzula, gai desberdinen gainekoak ere bai, umore puntu batekin batzutan, beste batzutan gogortasun batekin edo, baina klasikoak ere nolabait eraberritu dituzu, ze Hamlet hartu eta orain zaurituarena edo el tiempo herido, ez? Horren gainean ere bada, ez? Hamletek klasiko horrek izan ditzazkela beste hainbat interpretazio, eta zuek ere horixe bat egindakoa. Nik Shakespeare topatu nuenean, filpatu nuen, pentsatzen nuen aspertuko nintzela edo eta hasi nintzen Hamlet irakurtzen,
Eta, bueno, iruditu zitzaidan, batzuetan Netflixen eta lakoetan, ikusi dut ez dakiz serie, eta, irakurri Shakespeare, bueno, ikaragarria da, ez? Eta bai, Aurora Brizekin sortu genuen Ciervorido, eta da Hamlet gure bertsioa, ez? Hamleten bertsio bat, eta komedia dauka, beste, bueno, identitatearen inguruan hitz egiten duena, eta hortik pasatu nintzen Ricardo hirugarrena egitera. Eta hori izan zela bidai bat. Izan zaitezke koilara bat, izan zaitezke kokito, izan zaitezke errege bat, ez? Gauza asko izan zaitezke gorputz bakarrarekin. Hori da, jolastea, ez? Niretzako da jolasten jarraitzea. Txikitatik egon naiz askotan jolasten, gero nola baita izkutatu edo izkutatu nuen pixka bat hori, ez? Nere umea edo, baina, bueno, sorionez berreskuratu nuen, besarkatu nuen, eta zen aurrera, hau da niri gustatzen zaidana, eta benetan barruan zerbait pizten zaidana, ez? Orduan... Eta hori igerri da oholtzan eta zure bizitzan ere bai. Bai, laguntzen dit pilo bat, bai, sortzea eta jolastea. Egia da profesio hau gogorra dela, ez? Eta, bueno, batzuetan egon behar zarela hor aktibo, bukle batean ez erortzeko, baina niri bizitza ematen dit sortzeak. Orduan egon behar naiz etengabe edo bestela idazten dut, eta bestela hori jolastu, ez? Lehen esan duzu pelikula bat egin arte askorentzat ez zela aktore, baina labur metrai bat eta baduzu, eten erraz, ez, egindakoa. Bai. Eta bideoklipetan eta ere agertu izan zara. Bai. Baina zer gustatzen zaizu, batez ere jendaurreko hori? Bai, bueno, gustatuko litzaidek ere ikusentzunezkoak probatzea, beste kodigo bat da, eta, bueno, gustatuko litzaidake bai ikustea ere, bideoklip bat grabatu genuen, eten erraz ere, eta eroso ere sentitu nintzen. Orduan, egia da oholtzara ateratzen zarenean, ez dagoela mosketarik, ez, zu ateratzen zara eta guztiarekin, eta zauden moduan, zineman mosketak daude, eta, bueno, baina beste interesgarria iruditzen zaitere, kodigo horretan murgiltzea, orduan, bueno, ea aukera dagoen. Eta atzera begiratuta, ispilu aurrean entzaiatzen zuen mutilarrek, umearek, gaur egungo Aitor Vinagret ikusi izan balu, ze pentsatuko duke? Bueno, nik uste pozik egongo zela, ez? Bide hori jarraitu dudalako, bide horretan nagoelako, eta nire intentzioa bide honetan jarraitzea da, ez? Ea, bueno, pixkanaka aurrera jotzen dugun, hori sentitzen dut, goazela, pauso handiak ematen, eta bueno, nik uste pozik egongo zela, bai. Segiko duela jolastuz eta ez jokatuz. Ze jokuak arriskua du. Eta hori gogorarazteko, ostegun honetan, antzezlan hori ikusi ahal izango da, ezta? Euskaltzaindiaren egoitzan, arratsaldeko 7:00 hori da. Raska nazkarekin. Hor egongo gara, bai, hor 6 pertsonaia ateratzen dira, estenan, eta, bueno... Eta dirua barra-barra. Eta dirua barra-barra, hori da. Ze dirua ofizio honetan Aitor askorik ez, baina beste ordain bat baduzue. Bai, batzuetan desorekatzen da, baina bai, hor egon behar gara, gure produktua, ez, batzuetan produktua, eta zea produktua, ez da produktua, baina, bueno, marketing kontu horiekin, ez, batzuetan entzuten dituzunean alakoak, eta esaten duzu, que nago beste leku batean, ez? Me tengo que poner las pilas ez dakit zer, eta, bueno, da gure profesioko alde latzena, ez? Zatitxo bat bintzat. Bai. Bitartean segin ez zola ume txiki horrek jolasen, noski baietz, azkenean ume baten irrifarra, eta zuko hori ongi aski dakizu horiek ere eragiten dituzulako, dagoen gauzik ederrenetako bada, beraz, segi dezazula zuk ere irrifarra hori hauan duzula. Eskerrik asko, Aitor. Zuri, Urko, placer bat.
Ituren eta Zubietatik Bilbora, badakizue astero kale izendegiari errepaso bat ematea gustatzen zaigula, gure historiaren berri eta izateko, eta gaur Bilbora egin behar dugu, batez ere, kafe antzokira baldin bazoazte, Sabinetxeara baldin bazoazte, edo auzitegira baldin bazoazte, ezagutuko duzuen lorategi batera. Albiaren lorategia. Toki esanguratsua ez da, badago hortxe erdikaldean, eta gainera eraikinez beteta egonagatik, hortxe aire pixka bat hartzeko lorategi bat, parkea, zuhaitzak eta toki berezia, 3 estatua badira bertan, eraikin historikoak ere bai, 4 bat, eta hoien gainekoak elespuruk emango dizkigu. Hiriak normalean ohituta gaude beti kaleak eta edifizioekin lotzen, baina hirietan oso garrantzitsuak dira beti esparru lasaiak bertako hiritarrak egoteko eta izateko. Eta Bilbon bada esparru oso garrantzitsu bat 19. mendeko bukaeran egindakoa Jardines de Albia bezala ezagutzen duguna gaur egun. Bertan dakaguna egoteko lasai eta disfrutatzeko eremu txikitxo bat. Albiako lorategia ezaguna da bilbotarrentzako, bertan izan ditugulako bizipen asko. Bertan bazegoen garaian Abandoko anteiglesia edo Errepublikako udaletxea zana eta San Bizenteko elizatea. Bertan baditugu edifizioak sota bulegoak zirena bezalakoak, edo La Equitativa edo Iruña kafea oso ezaguna dana Bilbon. Bazan bere garaian eskola garrantzitsu bat, Beraztegiko eskola, gaur egun Justizi Palazioa bezala ezagutzen duguna. Hortxe, eta esan dugu, handik gertu, kafe antzoki bat, eta beste bat berriz, Ondarrun, Alberto Marko Erkiaga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Beiko zini, zuena, baina zuk ere, esan dugu, antxe Bilboko kafe antzokia ere ederki ezagututako. Bai, urteakan eskermutu erratuken du bai. Hori da, eta seguru, bezero gisa ere, Fede Badiola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bezero horri ere ibiliko zinela. Ibiligaz, bai. Baina gehiagotan. Sekreturik ez dugula kontatuko esan behar nuen, baina, akaso bai, ze, karo, kabaretaz hitz egin behar dugu. Bai. Eta kabaretak behar du gaiztakeri puntu bat. Bai, pikanti. Pikantea behar du. Pikanti behar dago. Eta, karo, pikantea jartzeko Ondarru bezalako tokirik ez. Ze egia da, kabaret bat martxan jarri nahi baduzu, Ondarru ez dela toki txarra. Ez da txarra. Ospea bintzatala duzuelako, pikante, humoretsu, gaizto, bihurri. Zentzu zua. Ez dakit ba, zer da, izena eta izana biak dituzue, edo izena bakarrik. Zerengo da. Zer nik uste du bai? Zaten badabez, oza txikizan. Etorrien bir, urko, eta ikusien bir. Bai, eta gombita horregatik egingo dugu ikusleei, martxoaren 4 eta 5 izango dugu urrengo hitzordua, baina egia da, gertu xamarrean hemen ere baditugula ondarrutar batzuk, eta haiekin bintzat betetzen da topiko. Ez dut izanik esango, Esan dut, kabaret. Eta kabareta gaina, kabaret trua. Bai. Nik arribeko ingelesak askarra dela hemen behin eta berriz utzi dut biztan, baina hande trois, hori frantsesa izango litzake, eta zuek alaxe jarri diozue, ze kabaret hau nondi dator. Bueno, kabaret hau trua, 3. dalako, egin gendun lehengoa, gero kabareta txu, bueno, lehengoa errepikatu egin gendun, kabareta txu, eta gero hau trua 3. Eta, bueno, 3. Arrakasta izan duen, hemen txurroak bezala. Ba, hori da. Hau nondi dator, Gabon bueltan, abendu bueltan hasi ginen Inesen eta Alberto ondaideakin kabareta egin behar genula, eta Guana eta nit, aktore ondarrutarrak eta holan, eta 3-4 emanaldi egiteko jaio ginen, behitu hor, eta, bueno, 12 edo egin ditun. Eta hurrengo urtean beste 12, eta hurrengoan beste 12, eta holan goaz. Hau zuen kompetentzia bat bada Madrid aldean, Espainia aldean, zuena baina askoz kaskarragoa, ezaguna izena baduena, eta hemen propagandarik ez digu egingo, haiek ere ala dijoazte urtero egiten, eta ja margarrena, ez dakiten margarrena duten, baina zuen gandik ikasiko zuten akaso, ze askorik etzen duten pentsatuko Alberto, honekin abiatu zinetenean, Gabon inguruan, alako gauza beresi bat egin nahi, gauza puntuala izango zena, azkenean jendearen eskariz errepikatu eta errepikatu. Bai, zenbet izan da, hausko movimentu izan da, eta funtziona da beti. Eta nik uste dut, gauza esanguratsu bat dela, dakauela afaxe edo bazkaxe aurretik. Orduan, hor girotxu bat sortzen da, jente zautzezu. Gero topikoa esango dute, baina horrek esan nahi du, Euskaldunoi pikanteak baino gehiago egerak hartzen gaituela maiak. Lehengo horrek, eta gero hortik aurrea solta gauzak eta... Biak uztartu ezkero hobeto, Ze gainera alaxea zineten, afariarekin, baina gero ikusi duzu, eguerdia ere izan ditekela momentua proposa, kabareta ikusteko. Bai, eta funtzionain jau baina, gaina pixka kanpotik edo inguruti datorren jenti, gerua eta jente kexagoa dator, jarri lekuan.
Urko, imaginatu, etorri ondarrure, potetxo bat hartu, sartu beikosina, ordu bitxer dixetan, Bai. baskari eder bat, baina ondo, baskaldu, ondo. Bai, bazkal ostearekin. Eta baskalostearekin kopatxu bat hartu, argiak itzaltzen dira, da gu. Eta hor gozatzera. Eta beste orduterdiko magia hortan sartu, eta hala. Aipatu duzu, ondarrutar artistak badit zaudete, mordoxka bat, eta orain zerrendatuko ditugu, horiek ere balorean jartzeko helburua bintzat badelako horietako bat, baina kanpoko gonbidatuak ere izaten dira, aurrena iruditzen bazaizu, haiek aipatuko ditugu, haiek kendu, eta gero ja etxekoetan aritzeko, eta oraingoan adidez, ez nola nahikoa, Hortzi Akosta, beste Cirque de Soleil ibilitakoa. Bai, hoxe? Bai. Bai. Eta urte asko, 6 urte bota zituen Las Vegasen espektakulak egiten, eta, bueno, Hortxe irudietan ikusten ari gara. Bai, ibil izan be bai, Espainiako txapelketetan, gimnasian dalako gauzetan, da, bai, Berak akrobaziak eta alakoak egiten ditu, ez? Hor ikusten Bai, dugu, bai. saltinbanki deituko lioke bakarren batek, ez? Alako Baita, saltoak eta bai, egiten dituelako. bai. Eta hori, azkenen ikuskizunetan eta txertatu izan du, eta ondarrun, kabaret troa hortan izango da. Bai. Eta gero nik atarikoan aipatu dut. Drag queenetaz mozorrotuko naizela, baina iratxe gure artezelak esan dit, ez, gogorregia izango litzakela irudi hori. Zuek drag queen bat ere baduzu, eta ezaguna oso gainera, ez? Izena nola du bat, Tabi Galar. Tabi Gaiar. Tabi Gaiar. Bai, han iruditan Hau da bera, bai. izatez da Valentziarra, baina, bueno, Madrilen bizi da, eta bai, onarte beti edu jogurina borobakin egin izan ditugu aurrekuk, eta hon, bueno, edu oso lanpetute dabil, eta, bueno, Tabi Gaiarteaz, azirto nahi jau, erderaz etxen da bela, baina hori be, komplejo barik. Hori da, hori ere ulertzen da, eta azken finean drakuinak jartzen du ere pikante hori, ez? Gainera, orain uste dut, modan edo behintzat esan nuke susperraldi batean egon direla, ez? Denbora askoan behar bada, beti pentsatu izan da, drakuinak, baina orain, telebista programak eta horren inguruan eta egin, eta esan nuke fenomeno ere berriz bihurtzen ari dela, ez? Eta Euskal Herrian ere, jogurinaren bidetik segika segurazki, baina gero eta izan gehiago ere ikusten ditugu, eta gaina dauke ezaugarritxasune musikurela be bai, joten dau saxofoi oso ondo, eta, bueno, musika zuzenin beti eskertzeko gauzire. Eta beste hirugarren artista gonbidatu izango da Lady Pituka. Bai, Raquel. Bai. Raquel. Lady Pitukak pole dance eta, bueno, baita ere estilo bateko akrobaziak egiten ditu, eta esango genduke pikante puntu pintzitzala be bai, ez? Bai, ez? Behar du. Aurreko kabaretzun be hasi izan gurekin. Bai, gurekin, bai. Hasierati da gurekin, eta... Eta gero daude etxekoak. Eta etxekoen artean bada bat Fede Badiola izena daukana, ez dakit ezaguna egingo zaizuen. Baina Fede Badiola baino, ez dakit da Miguel Bose ez dute genuen esan behar. Baita ere. Miguel Boserena eginez ere ikusi zaitugu, entxegutan eta hortxe kantuan ari zarela. Eta, bueno, Miguel Bosek gaur egun duen itxura baino hobea daukatu, hor, irudioietan. Ez da zaila. Ez da zaila. Harri ere denborak ez dio baten mesederik egin. Ja, bai, hoxe. Animatzen zara beraz, Miguel Boserena. Bai, bueno, hau de bakarrizketa baten tartin, dana, ez? Bakarrizketa bat eitzen dut, enu esatea gaixe zein jan, zeu ikusi bida. Sorpresa. Eta tartean, bueno, esaten dut hori baizaleike, esaten dut nire gure gelan ikastolan, badana nahi benitzean, bomberuk, tasistak, eta dendarixak, eta pelukerak, eta nik Miguel Bose nahi nuen izan. Miguel Bose nahi izan nuen izan? Bai, eta zatitxo bat abesten dut, bai. Edo payaso, ze payaso lanetan taldeko zaharrenek gogoan dute. Bai, batzuk ezagutzen ditu. Txirri-mirri eta txiribitunekin eta ibiltzen zireneko bai, kamara batzuk eta ezagutzen ditut. Hori dute gogoan, ze arreztik ere makina baldan egindakoa, Fede. Bai, 7-8 urte eurakin egon nintzen. Programa asko egin genitun, da bizipen asko gainea. Bai, ez da. Denbora mordoxka bat pasala, arrezkeroztik, baina zu beti ere hortxe. Artxeetik gertu. Bai. Naiz gaina hau kabareta gutzako da, anantzako eta nintzako beste lan batzutan aritzen jabe bai, baina aktore profesionalak izan gara eta lan profesionala egiten dugu, eta aukera paregabea da guritzak herrian bertan, etxit, kanpotik etorti jentik egu ikustea, ez? Claro, anantzari garenean, Ana Elordi. Ana Elordi, etxean ezaguna, bai, eta behitu bera iruditan, eta gutzako da lujo bat, eta guretzako idaztea, bai, nik hori bizi bainoan, amen. Gidoia, papelak, eta beste norbaitek inigo zabalak kasu hontan, aipatu behar dugu, gidoiak idaztea zuretzat, eta gero gu, elkarlanean gidoitxo bat ateatzea, da lujoaren urrengoa, ez? Eta genero batean gaina esango nuke Euskal Herrian orain arte askorik landu ez dena, ez? Kabaret esan da, kabaret Chihuahua datorkit burura, Pabellon 6en eta egin izan delako, ez? Baina ez da guztiz ere kabaret bat. Beiko zinen ere egin duen. Beiko zinen ere egin zuten, ondarrutar pare bat
badago Bai, bai, tartean, bai, ezta? Ugaitz Alegria eta Iñaki Maruri eta bertan daudelako, baina noski horrela ja ikuskizun gixan, ez? Ze kabaretak lehen esan dut behar duela, humoretik, pikantetik, zer gehiago behar du, Berto? Ba, behar du... Musika, dantza, humorea, pikantea eta bapattekotasuna eta sorpresa. Eta sorpresa. Eta konplejuak eta lotxak atean utzi. Guk aktore modun... Zuek eta ikusleek. Ikusleek, behin bazkalduta gero da falduta gero ya... Koparen ondoren, ez? Bilurran dizena, jentik ekalin zaten da, nien azu atako, ez? A ber, Fede, kabarete ikuste. Inor ez dugu ataten, zulasa. Nahi ez duenik ez duzu ateratzen. Eta inor ez dugu ateratzen, sartu mundu guztiak. Baina atera, inor bez. Baina jendi, bai, bilur dute goten da, bai. Gero esan duzena da, ozagokoak oso ondo funtzionatu du, ez da? Denek, bani alakotan egon naiz, arrungo itzordurako, eta badakit gainera, sarrerak ateratzen dituzuenean, orain gogoratuko dugu behikozini.eusen hartu dituzela, ez? Baina ateratzen dituzuenean ere, atera orduko iaia orto. Bai, azkar juten da. Da hori, onjaian 4:00 betetzen bada, asmu da, berriro beste fetxa batzuk atatzen. Lehenengo ziurtatu bigaz, ondo betetzen hori, ze bestelan ikusten badau ezin dagoela beste batein, berten beratzeko. Eta ongi pasatzeko modu badelako, baina negozio ere, bai? Eta dirua galtzeko ez gaude inor. Eta muga bat auke, muga bat auke. 3-4 emanaldirako hasi eta 10 egitea, muga bat auke. Bai, eta gainera helburu ere ez da alik eta jende gehien sartzea, ze gazkariaz ari bagara, afariaz bagara, eserita behar du, eroso behar du, eta jende gehiagik izartzea ez dako. Ondarrutarren zerrendakin segika, Naia Iparragirre, Nerean Sola, Naia Mendia, Igor Baroja eta Enetz Ximeno, hau ere konkisen ezagutu. Bai, azken 4 horrek, dantzataldi osatzen dabe, aurten lehengoz karri doguz kabaretera, eta egiz esan, emotze bizitzasune, gaztetasune, freskotasune 4 horrek. Eta gero Naia Iparragirre, gurekin beti talde dan... Ziratik, telak eta itxen dau, eta, Naia beti dago gurekin, bai. Zer du Ondarrukalako artista saia izateko zelen, esan dut nik, topikoak dioela, zuek bixia zaretela, humore honekoak, eta zerbait ere izango du, hango urak edo hango kresalak edo zerbait? Itxosute kresala. Itxosute kresala, eta gero oso izolatut izan dan errixe, klaro, Bilbora tortzilene abentura bazan, onbe bada. Bai. Da orduan bertan sortezin gauzak, barne kontzumorako, ez? Beti hori ondarrun sartzuelak egin izan diz, de todo. Musikaldetik, musikaldetik, artealdetik. Nik teori bat dakat, eta Euskal Herriko mapi hartzen maro, ekialdetik basato, zandator borobile Euskal Herriko, hasi mendebala handu, emoten. Guri ondarru iraltzen dani. Gipuzko bizka pasatzen dago, eta Bermeoan jute mazaz? Bai, gehiago. Bai, gogoratzen ari nintzen gaina, lehenko aztean hemen izan genula beste ondarrutar bat Isaura Piñeiro, hemendik musu bat dietuko diogu. Eta arek ere alaxe kontatu zigun, ez? Nola lanean ibiltzen zirenean, itxasoko lanak. Isaura, hori da, bai. Eta arek ere aipatzen zuen, ez? Senarrak eta denbora luzez eta ara joan behar. Eta herrian, etxeko andreak eta ere ondo moldatzen zirela, eta haiek ere jakingo zuten, festata egiten, humoretik eta gatzetik ere haiei ere zitzaien faltako, ez? Ze hau publiko guztientzako da, ez duzuen mugari jartzen. Umik ez, baina ordukatsik be ez da. Gatute, urko hizkuntza guztizetako, jente bat egoten da, eta ondarrutarren gozue monologo bakarrizketak, bai, baina ikusiko zuzelako ondarrutar jatorri ningo ben, zuk ulertuko zu dana, zuk eta amendazen guztik eta Euskaldun orok, bai? Beste gunin etorzin Bilbotik euskera ulertu zeo zer egin aldutena, baina hitz egiten denak bapez, eta ulertzen da. Bai, eta gero olakoak ikusteko, orain ikusten ari garen bezalakoak ikusteko euskera jakin berri ez dagoela. Behar dena da, harritu, ze benetan uste dut txapelak entzeko modukoa dela, nolako habilidadea duen jendeak, eta aurreko batean ere asata taldekoak hemen izan genituen, haiek bideoklip bat egin zutela pole dancearekin, eta hori gogorazten ziguten ere bai, hori azkenean arrisku kirol bat ere badala. Horrela ikusita egia ikuskizun dotorea osatzen dela, baina hori ez da dirudien bezain erresa ez da izango zen. Bai, eta hortzirena berdin ikusten da erresa, baina da oso. Eserita dagoenaren txatana dela erresa, gero jarri egin behar dela hor, jarri egin behar dela. Ze ondarrun orain hartolako tradiziorik ere etzegoen, ez? Esan nahi zuek behiko zindin ikusten duzuenean, eskaintza eta ere ugaritu behar dela, ze kultura eskaintzaren abarrena da, eta kontzertuak direla, besteak direla, honen aldeko apustu egin zen dutenean, lehendik etzegoen, ez? Ez zegoen, baina gure, nire lankiri eta sozixi dana Inezek aziratik esatean, jarri gen 2014an azeinean behiko zein modu. Zeo zen birdauz. Eta
hasieratik esateban kabaretan berdo. Eta hor, barkatu, hor batu ginen Ines Uriarte, dantzasi dana eta ezagune Bilbotarra, da bi ondarro bizideia, ondarrotarra, hor batu ginen Ines Uriarte eta gube bardin. Beste lan batzutan, baina zehoz egiteko goguakin, baina nun zer, da Inesek esaten bai egingo dugu, eta bueno, ja, salako arduradunak pentsatzen. Askotan gertatzen zaigu euskaldun hori, ez? Ba, hau egin beharko genuke, eta mai baten inguruan esaten ez garen arte ez dugu egiten. Bai, ez da berdinek, gauez berbaitzen dizen gauzak eta gero... Gero haiek batzutan akordatu, ez? Urrengo goizean. Olantzen urten dakurela. Dugara bentsatu zer egiten. Bai. Olantzen urten dakurela, hau dino. Eta batek dakiz, orain deialdiare hori da, mai baten inguruan jendea zertzeko, eta batek daki hortik besterik sortuko den edo, ez? Bai, eta gero geube harritu batxun, arrakasti ukibana, ez? Jendi markinarrak eta etorzinak aurreko astinde, esate ben, koño, ondarrune hau, zelan da posible, bueno, hemen dago. Ez dugu esan, baina dagoeneko 4.000 lagun baino gehiago pasa da. Bai. Diego, honekin ja 5.000... Eta ondarrure etorri inbirde, gu ateratzen badakigu egunero, Bilbora Donostira lane, baina etortzen danak, kontxo, nora, etorri. Claro, eta amu polita da hau, baiztak beste asteburu pasa ondarrune egiteko ere bai, ez? Aitzaki horrekin bertara gerturatu, eta... Domekako igandeko aso polita da, etorri, pasa hori, itxasertzean, paseotxu bat emon, eta etxea. Hori da, gogoraziko dugu orduan, itzordua zein den. Martxoaren 4 eta 5. Lauan gaua. Lauan afaria. Lauan gaua. Eta domekan bostean guardixe. Bazkaria. Menua ere sekulakoa, karo, ondarru izan da, arrailik ez da faltako. Falta da ez da. Falta da. Bueno, begira, topikoak nola beti ziren benetakoak hortxe dago proba. Falta da baita, batzuk faltan bota dabe, Bai, faltan bota dabe, arraine zeotik menu, baina, bueno, malan da urten. Pikantea zetari garela, bakizu batzutan esan dena zer, zara aragikoa edo arraikoa, ez? Orduan, denak aragia jatera. Gubiziak. Gubiak, bazpadare. Eta sarrerak nahi dituenak, gogoratuko dugu, Alberto? Beikusini.eu zen, bertan dakarre agendan, edo, bueno, bada atal bat kabareta troa, baina zera me bada erosi sarrerak eta horze sartuta. Eta gero truaren ondoren entorriko da la Katre, For, edo... Katre, Bost, edo bate daki, ez da. Bueno, momentuz hori xe, 3. geratuko gara, ze bat bita 3, 3. beti izaten da borobila, indartsua. Bai, eta gaina, lehengokuaz da bigarrenaz, bueno, batzuk esate ben, hobeago izan da bigarrena, beste batzuk lehena, da, on izaten da danak, 3. hoberena. Oain zineaz hitz egin behar dugu, eta zinean bigarren partek izaten dute ospetxarra, 3. ez dute alakorik izaten, eta orduan honek behintzat. Eskerrik asko pareja, ongi pasa dezazuela, eta eskerrik asko jendeari eta bizitari pikante pixka jartzen laguntzagatik, ze hori ere behar izaten dara. Da jendia etorteko ondo pasako da dela, etorteko beikosini.eu zen erosteko sarreri. Eta Miguel Bose kantuan sekulan ikusi ez duten bezala ikusiko dutela. Baita, ia bertan ikusten garen. Hori da, eskerrik asko bikote. Zeuei, esker. Batek izango du, gaur inauteri ez ari garen honekin, inauteri oberenak Brasilgoak izaten direla, keba, hori bakizu ez, Euskal Herrikoen gixakorik ez dagoela, haiek nahiko luketela, gure inauterien pareko. Baina zergatik jarri dugun zanba, orain guri bisitan datorkigun launak, gaur nunbait eguna poesiatik bazuen, eta poesia egin du, tarte honi begira zeizen jarri dioen, Bueno, nik baino berak esango du. Mikel Zumetan, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izen bura nola jarri diozu gaurko atalari? Ditu dut, samba lentin edo rumba azkarrin. Zer nahi zute? Ikusi duzu jendeak garbi duela. Samba. Bueno, rumba ere. Niretzat rumba da, Mikel, inoiz egin den asmakizuniko berenetakoa. Beti ingo diot propaganda, botoiari eman, eta beak bakarrikola pasatzen dula, uste dut makina hobenetakoa hoixe dela rumbarena.
Eta samba, dantzatzen baldin badakizu, eta grazi pixka bat baldin baduzu ongi. Baina gure antzera torpe xamarra baldin bazara, Bueno, moter. bai. Rumba ere dantzatu daiteke, Bai. Rumbarekin dantzatu daiteke. Zezuk erronka zure burari jarri zenion San Valentin egunari itzulia eman behar zeniola, eta baita eman ere. Rumbaren antzera zuk ere itzulia handia eman diozu. Bai, kostatu zait pixkat, Bai, ze atarikoan aipatu dut. Badela jendea makina bateaz edo teknologiaz maite mintzen dena. Hori da. Eta hor, erabaki dudana azkenan izan du da, pixkat buruari buelta asko eta kea atetzen hasi zaidanean burutikan, erabaki dudana da, uztartzea eta nahaztea maitasun kontuak, nola San Valentin justo pasatu den horintxe bertan, eta nola orain oso bogan dauden adimen artifizialak, badaude sintesi bidezko badimenak, idatzi dezakezuna eta inteligentzia artifizial batekin hitz egin, eta bar, eta marrazkiak eta diseinua, eta hor bogan dagoen guzti hori, eta esan du, bilatuko ditut pelikulak, biak uztartzen dituztenak, maitasun historiak, esan duzun bezala, errobotekin edo adimen... Eta hitza ematen didazu adimen artifizialak ez dizula egin gaurko gatala? Ez. Kontueni fiskalizatzen ator, jabetuko zinen gaur gaina txaketa ere ze koloreko hartu duan, aurreko batean esan genuen zu Guardia Zibilaz gontorrotuta zinela bigote berri horrekin, eta nik gaur, omenaldi bat egin nahian, alaxe etorri naiz, pikoletoz jantzen. Ondo. Bueno, hasiko gara orduan. Bai, hasiko gara, eta hasiko naiz pixkat, igual ezagunenarekin edo ezagunenetarikoarekin, Blade Runner izena du, 1982ko Ridley Scott zuzendariaren Blade Runner. Esango dizute, Blade Runner ez da maitasun histori bat. Bueno, bakoitzak maitasuna zeri deitzen dion, hain subjetiboa da. Ez da. Thriller, zientzia fikzioa, thriller pixkat, poliziakoa, horrelako historioa da. Baina, egia da, filman lantzen dena, dala pixka bat gizatasuna hauzian jartzen da, zer dan gizatasuna, eta hortarako errobotak erabiltzen ditu, bai? Replikanteak izena dutenak, bai? Eta, etorkizun batetara ematen gaitu, eta etorkizun hortan badaude androide batzuk, bazekitenez, nolabait, desaktibatuko zituztela, erretiratuko zituztela, bai? Alde egiten dute, matxinatu egiten dira, eta hor badago pertsonai bat, Harrison Ford, nolabait, bila dijoana, pixkat desaktibatzera. Eta hor ikusiko dugu, zer da gizatasuna, zer da izaki bizidun bat izatea, errobotak bizidunak dira, badaukate eskubiderik, oso interesgarria da, planteatzen ditun gai guztiak, eta badago maitasun histori bat, eta ez dut askorik esan nahi, oso ezaguna dalako filma, baina badago maitasun... Mugarria izan zela zinemaren historian, ez? Klasikoetaz hitz egiten duenean jendeak, hau agertzen da, behin eta berriz, eta badirudi gainera, zineaz dakizula esan behar baduzu, Blade Runner gustatu behar zaizula. Bai, bere garaian nik uste dut ez zuela izan duela urteekin gertatu den zerbait. Bai, gero gainera egin zuten beste bersio bat, ez? Remasterizatu bat edo behintzat berritu bat edo egin zuten. Eta, hor geratzen da historiarako zenolako aportazioa egin zuen. Maitasun historia deskubritu behar. Badago lako mami desente. Beste batzuetan, nabarmenagoa da, eta ondorengo pelikulan esate baterako, begibistakoa da, ze hori da argudioaren muina. Hori da. Urrengo filma, ekartzen dudan urrengo filma, Her edo, bera, edo izango litzatekeela, ingelesez, emakumezko bati zuzentzen garenean, Spike Jonze zuzendariak zuzenduta 2013an, eta zer kontatuko digu, pelikulan ikusiko duguna da, nola etorkizun hurbil batean ere bai, protagonista, Joaquin Phoenix, adimen Siri edo mugikorretan, telefonoetan ditugun adimen artifizial horiek nolabait ere baskatzen dizkioguna gauzak edo itzagin artean Siririk etzan ezango, segurazki baino? Bai, nik uste dagoela zerbait, baina nagian zegoen bakarra Siri zen. Orain baditugu Alexa eta bar, nik uste bazegoela zerbait astapenak izango diren. Hori da, bazen zerbait. Eta proposatzen diguna da hori, protagonista bere adimen artifizial horrekin maite mindu egingo da, eta harreman romantiko bat hasiko dute. Eta horrek suposatzen dituen gatazka guztiak maigaineratuko ditu, eta era berean erakutsiko digu pixka bat ere maitasunaren nolakotasuna. Adimen artifizial horrek maitasuna modu konkretu batean ulertzen du, eta gian ez da guk ulertzen dugun modu bera, eta hor sortuko dira gauza interesgarri batzuk, badago mami desente ere bai, oso pelikula interesgarria. Ez zurrarakizkoekin zaila izaten bada, makina batekin zer esanik ez, ze karo, ari iritzirik aldarazterik ez duzu lortuko. Badago mamia, bai. Urrengotan ikusiko dugu filmetan,
Badagoela. Hortikan heltzen du lako, hortikan heltzen du. Urrengoan justuki ez, baina azkenekoan bai. Bueno, urrengoran joa, Ex Machina, Alex Garlanen filme bat, 2014koa, oso interesgarria, eta pixkat zer jartzen du, zer aletzen du edo zer azaltzen du filmak. Bueno, baditugu bi programatzaile, konkretuki bat dela sistema eragile baten diseinatzailea eta adimen artifizial baten diseinatzailea, gonbidatuko du beste informatikari bat eta frogan jarri nahi du, probatu nahi du bere sormena ea zer moduzkoa den, ea ondo funtzionatzen duen. Esperimentu bat egin nahi du, ez? Ea behar bezala funtzionatzen ote duen. Hori da, Turingen testa pasa nahi dio, guri askotan, ordenagailuan gabiltzanean askotan jartzen digu kaptxak eta horrelakoak, esan dezagun, adibidez, hau semaforoak... Humanoa otezaren ikusi nahi du. Hori da, Turingen testa hori da, eta pasarazten dio protagonistari, bai? Aba izena duen androide bati, eta pelikula oso interesgarria da. Ikusten dugulako ere bai, maitasun erromantikoa, garatuko den maitasun erromantiko bat, ze nolakotasun ditun, eta jabetzarekin ze lotura dituen, eta nola gure kulturan, bai? Eta oso interesgarria da, gizonezko, emakumezko bat preso dagoena, ez? Eta hor ikusten da harreman bat, irakurketa feminista eta genero irakurketa polita dauka emakumezkoak, hain zuzen, bueno, errol oso berezi autorako filman. Gustatzen zaizula begibistako. Izugarria, niretzako pelikula da, brutala. Apuntatuta geratzen da. Eta laugarrena, izenburua zuzer horrek esan zazu, ze alemanez, bai, gribeko ingeleseko gaizki, baina alemanez okerrago. Nik ezakit alemanez, baina, bueno, dokumentatu naiz, eta filmea Ich bin Diane Mensch. Eta euskara itzulita zuzaran eure gizona, edo gaztelera itzulita El hombre perfecto, itzulute gaztelera. Bai, itzulpenek beste baterako emango ligukete, nola aldatu ditzazkegun pelikulen izenburuak, ez zentzua handirik gabe, baina, bueno. Kaso honetan egia da, itzulpena ez dela zuzena, baina, bueno, ez gaitu urruntzen. Gaiarekin lotura izan dezake. Hori da, ez gaitu gehiagi urruntzen, orduan, bueno, barkatuko diogu itzulpen honi. Filme interesgarria, badauka filmarekin nolakotasune lotura interesgarri bat, emakume batek zuzendua, kasu honetan Maria Schraderrek zuzendua, eta emakume baten ikuspuntutik azalduko digu historia. Ekarri dituan hiru filmeak gizonezkoek idatzita eta gizonezkoek zuzendutakoak dira, eta oraingoa emakumezko batek zuzenduta, emakumezko baten begiradaren bitartez azaldua, eta ikusiko dugu dilema hori, ez? Ikusiko dugu dilema hori non badago errobot bat, errobot hori suposatzen da zure nahi guzti horiek asetzeko bikotea izango dela, eta horrek suposa dezakeen gatazka, pixkat etikoa eta filosofikoa eta oso interesgarria da. Hasieran badauka komedia asko dauka, hasieran agian netzako lehenengo partea komedia romantiko, pixkat... Bai, pixkat txotxolo xamarra dauka, baina gero... Bai, netzako, interesgarria da, Eskerrak kontrakoa ez den, okerrena da, ondo hasten denean eta gero ja izorratzen doanean, eta bueno, kontrako bidea egiten badu gaitzerdi. Ondo dago, bai, hasieran zait, eukidezakezula, hola, filma bertan bera ustearen nola, baina ez. Antzeko zerbait gertatu zaio zure tarteari, ze hasieran bazirudien sekulako frikada zela, baino, orain ikusten ari gara, baduela, mentua, baduela planteamendua, eta baduela... Frikia naiz, baina, bueno... Bai, baina, bueno, esan nahi dut... Potablea, friki potablea naiz. Bestela ez genizuke den admitituko, baina argi dauena da hori da, ez? Itxurakerian geratu gabe, pelikulek badutela olako mezu bat, eta badutela zer pentsa emateko aukera ematen dutela. Bai, batez ere, nik uste hau ekarri dut batez ere, hori, maitasun erromantikoaren sublimazioa bizi dugu garai hontan, ez? Eta, bueno, interesgarria da ikustea harreman afektibo eta nola teknologia berriak paper oso handia jokatzen duten ere bai, orduan, bueno, nik uste filmak garaikotasun konkretu hortara modu oso interesgarrian hurbiltzen gaituztela eta mai gaien zituztela dilema interesanteak. Ea horrelakorik baden aste honetako estreinaldien artean, ze beste Michelle Pfeifferren azkenekoa, eta guzti genuen emakume hau ere erretiratuta zebala. Bai. Superheroi bat da. Egia da, normala da. Michelle Pfeiffer... Hori, Michelle Pfeiffer ez nolako aipatu nahi Marvelen pelikula zela. Marvelen pelikulak tarte honetan behar bada kanpo utzi beharko genituzke, baina nola ez dizugun oharra aurretik pasa, Esango dizu zergatik aukeratu dituan estreinaldien artean pelikula hauek. Esan dut, pelikula romantikorik
ez. Orduan, kanpoan beste utzi ditu, muturrera, eta esan ez duten, beste Marveleko guztia superheroiak. Bai. Ondo. Orduan, aukeratut hau, Ant-Man and the Wasp, Quantum Mania Ant-Man 3 dala, txingurri edo inurri gizona eta listorra izango litzateke euskeran itzulpena, superheroiak. Hirugarren atala, nolabait esategatik, Ant-Manen hirugarren atala, dirudienez ez dago gaizki, ikusi beharko da, nahi egia esan Paul Rudd aktorea gustatzen zait, eta Evangeline Lilly ere Losten agertu zen bere gara horre dintzen ezaguna, eta bueno, agian interesgarria da, Marvel izan da ere, agian interesgarria da. Vale, bueno, Marvel izan da, hori argi utzita. Marvel izan da ere, agian emakumeek hitz interesgarria. egiten dutenean, ez, Women Talks edo Ellas Hablan pelikula ere aste honetan estreinatuko da. Hori da. Eta zuzendaria Sara Puli aktoresa zuzentzen. Eta hemen ikusiko duguna da, drama sozial, pixkat ere aizpatasuna lantzen duen drama sozial bat, ikusiko dugu, aurreko mende hasiera edo, nik egia esan 2010 dakat jasoa, baina, ikusi da, nolabaiteko komunitate erlijioso menonitak edo ez dakit zer, ez? Baina pentsatzen dut horrelako komunitate erlijioso iraganean nolabait, ez? Geldirik bizidan olako komunitate batean emakumezkoen aizpatasuna nola landuko den, bai? Erlijioa dela eta, sinizkeria dela eta imaginatzen dut, jasaten duten egoera dela eta aizpatasuna landu beharko dute egoerari aurre egiteko. Hori da pixkat sinopsia eta historia, zuzendaria, aktoresa, interesgarria, nik uste gomendagarria dela filma, baukazute superheroiak, eta gero drama sozial interesgarri bat. Momentuz honek itxura hobea dut, ez dizut izkutatuko. Eta ondorengoak ere bai, tribuaren irukia. Hori da, hau ekarri nizuen aurreko batean, zinemalditik pasatu zen, Canneseko jaialditik pasatu zen, oso interesgarria, kritika soziala, batez ere klaseen arteko nolabaiteko kritika izango litzateke, batez ere dirudunei edo klase goi altuko klaseari nolabaiteko kritika izango litzateke, genero ikuspegiare lantzen du, oso interesgarria, 3 ataletan zatituta, lehenengoan ikusiko dugu bikote oso influencer bat eta modelo bat eta haien harremana, hor ikusiko dugu pixkat genero irakurketa, bigarren partean kruzero batera jungo dire eta hor ikusiko dugu gauza pixkat buñuelesko bat, pixkat pasoliniano edo pixkat, hor interesgarria da, umore erresa dauka, gehiegizkoa izan daiteke batzuetan oso zu artifizialak, kritikan ikustut batzuetan gehiagiz oso evidentea delako, baina pelikula interesgarria, 3. partean, ez dizuet esango zer gertatuko den, eta hor guztiak buelta ematen du, interesgarria. Orduan hor konpontzen da. Interesgarria. Ura arte ikusta... Bai, niri Oslunde egia esan, Force Majeure asko gustatu zitzaidan, gero egin zuen The Square ez zitzaidan gehiagi gustatu, honetan konpontzen du pixkat, baina, interesgarria. Balekoa, momentuz bintzat balekoa. Barra ingo zute, seguro, bai. Ondo etorriko da hori, barra egitea ere osasungarria da. Bai. Eta batzutan umorea egitea, kosta egiten da, batez ere Koreako pelikulekin kosta egiten da, umorea eta kultura eta desberdina ditugulako, eta Korea tiratorrazuneko pelikula, baina umoretik ez. Ez, nik uste dut ez. Zuzendari interesgarria, Kim Hong-sun izena du, zuzendaria. Filma Project Wolf Hunting izango litzatekela 8 eiza proiektua, horrelako zerbait, eta zer ikusiko dugu, Busanetik, Manilatik Busanera doan kargu barku batean, baditugu gaizkile horrelako, premisa nahiko interesgarria da, hasiera batean, grazietik galako, zakizen bat gaizkile barku batean daude. Horrela esan da, ez? Hori da. Eta ematen ditu ja, esate izu gertatuko den filmean, Hoik esaten dira okerrenak. Hoik esaten dira sorpresarako tartea hundirik usten ez dutena. Dirudienez oso dinamikoa da, eta proposatzen duen hori eskaintzen du, da, dinamismo asko. Gezurrik ez du esaten. Ez. Eta oso ondo muntaia eta oso ondo dago, oso bizkorra da, violentzia asko, odol asko, tiro asko, eta
olakori gustatzen baldin bazaizue, hor daukazue. San Valentinen maitasunik ez, venga, odola, Hola, pizterak eta hori da, lagoak hori da, ekarriko ditu. hori da. Ongi egin da. Bai, 100. borobiltzeko. Bueno, zergatik, ez? Ez noski baietz, bai. Ba, eskerrik asko Mikel Zumeta, Esker zuri. gurekin egoteagatik. 15 egun barru orduan ere bilatuko dugu. Beste aitzakiren bat zure buru hori dantzan jartzeko, ikusita Bilatuko. zeinen ongi funtzionatzen duen. Baina, gustatu zait gainera, ze Txukun, karpetatxoak txukun. argi duzun, bai, Karmentxuri eskerrak eman barko Bai. dizkiago, lehengoan eskatu eta lortu dizulako karpetatxo hori. Eskerrik asko zuri ere, Mikel, eta eskerrik asko ikusleei. Aste honetakoak, Kikio 100. genuen gaur, astelenean 101. Ordura arte txintxe ibili, eta ongi izan.